eta Mikel Mancisidor, eta urdinez Alex Ibañez eta Teo Laborde. Bueno, finalerdiak ikusita, egon ginen pasaden astean hemen, nola aurreikusten da partida hori, Feliz? Bueno, momentos, nahiko burukatu izango azta, nik usten dute iparraldeko bi dauzela, eta beste egualdeko beste bi, así que, bueno, pixkate Pike hori egongo da ezta, batekin da bestekin. Da, bueno, honek urdinen ikusten du, berton etxian jogatzen dagoenez, pixkate bentaja pixkate biko dagoela, baina, bueno, ikusi kiniela horretan eurek gorrixek irabazi ben, Bidalek eta Mancisidorrek, eta así que ipesto partidu niko gorra izango da. Lehen tantoa gorrien alde jausi da, Teo Labordek goiko koltsora bidalitako pilotaka da bat izan da, eta, bueno, zuk esan duzun bezala finalerdietan lehenengo postuan geratu ziren Unaz Bidal eta Mikel Mancisidor 15 puntuaz, eta gero Alex Ibañez eta Teo Laborde 11 puntu atera zituzten, eta hirugarren postuan Godwin eta Txomin eta Ibon Etxeberri eta Mundu Bate, eta hirugarren postu horrek ere bere garrantzia du, izan ere puntu estra bat Sistera zirkuitoko rankingari dagokionez. Bueno, hirugarren postua, beti postu bat, tanto bat gehiago gutxi, puntu bat gehiago gutxi, garrantzitsua da, ezta? Azkenian dana balizo da, ezta? Tanto puntu dana, importantia izaten dira, eta horrako zea, beti tanto bat gehiago gutxi, beti izaten dira garrantzitsu. Gero final handia egongo da, denboraldiaren amaieran, oraindik torneo batzuk daude eta puntu guztiak garrantzitsua dira. Gogoratu, rankingan egiteko finalerditako kinieletan lortutako puntuak hartuko dira kontua, baina gero finalean aritzen bazara, bigarren postua lortuko duten 2 puntu gehiago, 3 puntu gehiago eskuratuko dituzte, eta txapeldunek 5 puntu gehiago. Beraz, izan daiteke finalerdietan bigarren geratzea, baina gero final irabaztea eta 5 puntu gehiago lortzea. Hori da, gero aparte, sistema hori gendu, bizkat jentia motibo dizela, zein pasatzen da kinieletan igual tantoik ez deguzu, eta orduan tanto dana balizu dagoenez, orduen motivazioa dekozu tanto gehitzeko, hor finalein goteko ezta. Momentuz hemen berdinketa, eta ikusten ari garenez, partida gogorra ez dira arriskatzen momentuz aurrelariak, eta seguru aritzen dira bi atzelariak, nahiz eta akats bana egin, eta normalean finaletan horrelako gauza gertatzen dira, ez dira arriskatzen. Ez, arriskau, tanto pila bat atzeti bat zuiz, bizkat arriskau bizu. Estontzien, bizkat hasieran bentzet, tante hori junbiza, bakotxa zelan torri dan, hori nerviosismo hori kendu, peloteo bizkat, izerritxu, eta gero partidu zen bat aurrera juten da, hasiko da bizkat erramatetan ikusten dut. Eta, momentos, tanto niko luze jokatzen daz, eta, hasiko da, beroketak ez da, horretak jarraitzen bada, berotuko normali milioariño, ez da. Gogora dezagun partida 25 tantora izango dela, orain aire sartzeko, baina gotekorren sartzeko asmoa zeukan Unaz Bidale, baina ezin izan du bigarren berdinketa, bina markagailuan, eta gogora dezagun baita ere nola hemengo Sistera zirkuituko kinieletan sistema pur bat diferentagoa da Amerikarekin konparatuta. Hemen 15 tantora jokatzen dira, banan-bana, ez dago tanto bikoitza, bigarren bueltan. Eta, apur bat luzeagoak egiten dira kiniela, baina horretarako dira, ez? Amerikan agian 7 minutuko, 9 minutuko kiniela jokatzen dira, ez? Gero ez jokatzen kiniela, bakarrik jokatzen di, 14-15 kiniela, eta zinozu 15 tantora jokatu. Hemen bakarrik kiniela bat jokatzen da, orduan eskal luzetxuago epidemide, aukeri izen, ez da? Pelota egin denak, zehan Ameriketan igul, jokatzen mozu, bostazo, seizazo, zazpizaz, ze pasatzen da, igual tanto bat galtzen duzu, eta igual barri dozta sartzen, ja lehenengo dauena, eta gaina biharren bueltan doble tanto izaten da, tanto bakotxa punto bi balizo daue. Orduen, gamamos tantora, hemen duguzu aukera inbesteria sartzeko, eta moldatzen maza
ondo jokatzen mozu, baukari dago zu irazteko. Gainera, hemen Ameriketan gertatzen ez den bezala, hemen 3. posturako berdinketa izanez gero ez da berdinketa hausten puntu bana bakoitzari. 2. eta 3. arteko berdinketa hautsi egin behar da finalista nor den jakiteko, baina 3. eta 4. posturako berdinketa baldin bada, biak dira 3. Bai, horrela ez luzetzeko, ez da, azkein behin izan, tanto hori, 3. gatzen zenak, bat baino gehiago bat zegoen, bipsei emon tanto bana, hori da, askotan igual foto fin izotea modu, ez da, bize partera sartzen badea, bize die bronze, pasau da, hori, olimpiadetan, hori gaitxik, azkenin bize puntu bat emon, da, jazta. Eta hemen 3. berdinketa, emozio handiko partida, eta gogoratu apur bat Feliz frontoiko ezaugarriak zuk askotan jokatu duzu hemen, eta frontoirik garrantzitsuenetarikoa da Campus Berri hori, ezta? Bai, da, fronto honetan 86an lehenengo jokatu neban txapelkete ontsi joatzen da, internazional, San Juan de Luis ziren orduan, eta oain behusten jarraitzen daula txapelketa bardina, eta ez hori bakarrik, munduko txapelketi ametxe nozi noan, 85an. Eta zurre, bai, hori da. Nik 86an izan lehenengo jokatu nahi, munduko txapelketi 85an irabazi neban, da orduan lehenengo 85an jokatu nahi 86an. Baina hori txapelketa hori lehen ezagotena 86an lehenengo jokatu nahi. Da, eduketxu asko gogoratzena fronto honetan beti, fronto ez astune, fronto igual honen aspada, honen etaiku bai, tamainoko frontoia da, luzia da, orduan poder handixe bizen duen, da gero, depende, pelota epintzen bada, igual astune bai, pelota motelak nahiko astune, eta pelota bizizaz, nahiko askar bitzen da, eta fronto hau, nik usten dut, lehen zagoten bezala, netzeko honen etaiku da. Frontoi honetariko honetan, 4 pilotari gazte, hemen ikusgai zuentzat, eta haiek seguru gozatzen ari direla hemen jokatzen, momentuz 4. berdinketa markagailuan, hemen ez da usartu Unas Vidal, Manfisidor atxetik, eta 4 pilotari gazteak, izan ere zaharrena 20 urte dauzka, Alex Ibañez, 20 urte bete zituen urtarrilaren batean, urte berri egunean, baina gero Unax Vidal badauzka 18, Mikel Manfisidor beteko ditu hemendik gutxira 17 urte, eta Teo Laborde 18 urte ditu, eta zestapuntak etorkizuna da, ez? Honek gaztia ja, esperientzia bizkate atzen dabez ez da, txapelketa honetan pelota desberdinekin kontra jokatzen, beti berdinekin jokatzen bari, iparraldeko besartute dauz, da beste klubu batzuk besartute dauzen, pelotari asko da honera, beti mejoreta jungo die, ez da, zen azketen kompetentzi da, nahi da hone finalien txapelketan, nik uste dut ilusio hondikin dabiltzena, eta nik uste dut ondo torriko ala ebentzako. Orain aire sartu da Unas Vidal, atxera bidalitako pilota asko irten da, oso ondo erreboteatutu hor Alex Ibañez, eta orain berriro erreboteatzeko aukera Alex Ibañez entzat, eta tanto ikusgarria, eta hori erraza dela badirudiarren oso zaila da, Ez da izen pelota, erratza eruteko, eta, bota ez dut usten alegin dudanik ormabiko botate, baina... Primeran atera zaio. Bai, zen bilaganetik etzundan nien, behar nizen da, bentsate frontiza erun. Azkenin ormabiko urtotza eta ondo, ez da. Tanto ikusgarria, tanto polita txaloak entzun ditugu armaietatik, eta, hemen beti giro polita sortzen da edo Ibane Luizunen. Ja, udi pizka pasau da, baina hemen udan ustari agostu, jente asko ibitzen da, ez da?
turismoko leku da Donibane Loitzune, eta orduan deuke harreman handixe deuke turismoko bulegoaz hemen berton, da jente asko etortzen dauna, eta disfruta dutzen dauz, da, bueno, gaur etortzen ninepe, disfrutengo, ezta, onako gaztik ikusten, zara jokatzen dago, disfrutengo gaur etorrian jentia, ezta? Bai, gaur giro polita sortu da, Felixek esan duen bezala turismoa ja apur bat bere egin du, ja bustua bukatu delako, baina zesta puntaz gozatzeko aukera oraindik badago hemen Donibane Loizunen egon zen pasaren astean finalerdietan, eta orain gazte mailako, baina goi mailako zesta puntarekin, tanto luzea doa, aire sartu da Ales Ibañez, oso ondo atzera, oso seguro Mikel Manzisidor mutrikuko pilotaria, eta orain ezin sartu, eta tantoak luze doaz, naiz eta errestoan Ibañez sartu izana, kostaba ez da oso ondo atera. Bueno, pizkata bestot bilurra sartu dola, pelota basatorne arrimauta, eta orduan pizka bilurra sartu dola, ez da sartu konfiaute, eta hori etxik dibeste palo jodagola. Baina hasieratik ritmo ondixe pindu, partidu bestot ikusgarrixe jogatzen dauzela, eta batez be atzelarixek oso seguru ari normalien, eta ikusten da, zeinen dauken poderra o dominetako fronto honetan bota eskero batzeko horma, anatzetik ez da gauzanik elikenik. Bai, kanpora pika ibete deitzen diotena, bueno, ez da pika ibete puro, baina... Hori bai, pika ibete esaten da, barruen jotzen dagoenean, eta tanto itxen dugu zuen da, pika ibete. Hori da pika, baina ez da sartu. Ez, hori da kanpora gunda. Baina, behitu, zazpi tantu eta zazpi berdinketa, emozio gehiago ezin eskatu, eta hemen beroa dagoenez ere agian nabarituko da azken tantoetan, baina momentuz ritmo handiko partida, pilota ere grazia dauka, pilota politak. Bai, espektakuloa ikusteko. Bai, ez da motela, niko bizizia da, eta nire usten dut, gustora jokatzen da, laurek, pelota berdina susten dut jokatzen da usela, eta gustora badaz, jarraitxu dizela, ez da, nik usten dut, emon aldizela, ona moten da bizela, partidu ona jokatzen, da jarraitxu dizela. Arazoa da, sakeak errebotera doazenean, baina hemen ez da horrela gertatzen ari, eta ikuskizun polita ikusten ari gara. Orain erreboteatzeko Ales oso ondo, baina ezin ailegatu. Atzeko zuloa bikain bilatu dute gorriek, eta apur bat motxa geratu zaio pilota Alesi. Nik usten dute atzelareixia sartzeko peloti zen dela, bizka bilurra zetabile, ze aurreko peloti lautzen abe, gero horma biko urtotu da tanto egin dago. Gutxi irten da pilota errebotetik. Bai, lo pasake horre peloto normalien atzelareixia sartu bideuz, han erditxula joten dagoenean, ez da, Durangoko frontoia, hemen rebote eta joten zuen konbizun amarra. O behatzi erdire, eta handik gauza hondik ezelik egin. Orduan horre pelotok atzelareixia sartu bidea bat ziren, gero horrela izeken du. Eta gainera hain alto izanik Teo Laborde, envergadura handia dauka, eta abantaia txiki bat dauka Mikel Manzisidorren aldean. Orain aire sartu da Ales Ibañez, oso seguru partea osoan zehar Mikel Manzisidor. Altuera emanez, pilotari bipareta eta tanto ederra Teo Labordek egin duena etxeko pilotaria. Eta agian partidaren tanturik onena ziurazki, egon da hori bipareta errebote Ales Ibañezek egin duena, baina hori nahita botatakoa da eta perfecto atera da. Ondo botatu baina, perfecto, bezara junda, baina ez da urratu ez da piloti sartzeko, aurretik botatza lehen bat sartu itza, baina entzeta hau perfecto botatu. Beraz, beste berdinketa bat markagailuan, Zortzina. Eta orain akatsa egin du Ales Ibañezek, sartu nahi du, baina pilota esker paretara ondo bidalita zegoen eta oso zaila zen sartzeko. Mikel Manzisidorrek errebesaz oso ondo dominetzen dago. Badaki botaten horre zazpi kuadro jausten, narri maute, kantxar dire, eta eskuminez beti intensinioen esker horma botateko. Así que, ni petzetot, arek on momentu honetan jogatzen dago moduen,
partidu ja aurra eruten dauen. Eta momentu Zortzina markagailuan. Bederatzina. Bederatzina. Zortzina nire kuadernoan oraindik ez baitut jarri beste berdinketa bat. Eta esan digute teknikoen kontuak direla eta ezin direla markagailua pantailan ikusi, baina horretarako gaude Felix eta bi osuei tantoa kantatzeko. Joko zuzenean moduan, kantuak egingo ditugu, tantoak eta kintxeak erakusteko, eta momentu erraza izan da, bederatzi tantu, bederatzi berdinketa. Hobeto esan da, 18 tantu, bederatzi berdinketa, eta beste sake bat, Rebes Teo Laborde. Frontiz erdira, oso ondo unaz, oso pelotari ausarta dela, finalerdietan erakustaldia eman duena, eta aizen nagusitu zen finalerdietan, eta oso zaila da, txeko zuloan, eta orain hori bai ateratzen dela, errebotea txeko aukera izan du hor Alex Ibañezek, Rebes oso ondo Mikel Mancisidor, eta orain berriro errebotea Mikel Mancisidor berriz, erritmoa jarriz, oso ondo bilatu du atxeko kuadroak. Berriro Unaz Bidalek usten dio pilota bere lagunari, oso ondo, oso gatsa zen pilota hori. Tanto luzea, Felix. Luzea eta ondo jokatuta, Oso defensa lanean dana da bizo ondo, Oso ondo pilota kada hori, perfecto Alex Ibañez, eta oso zaila da handik ezin da ezer egin. Handik ez, hori piloti zilik, bertan egon dabe zilik edun. Txitxaka hor zein bideu, Txitxak edo txula bilatu, eta han hilda tantoa. Handik ez da milagorek. Beraz, 10 eta 9 Urdinen alde. Baina tanto politxe jokatzen daz, Tanto ez da markagilua hidego. Ez da bepini hondik. Baina 10 da bederatzi hori zen. Ia konturetzen dan epaile, baina ez da bepini tantua. Eskuma Teo Laborde, gora tanto gorrien txat. Eta 10 eta 9 markatzen dute. Ia aurretik ez da, konturetu behi, aurretik igual konfusioen eki dagoen da hone. Eta zuzendu dute edo. Igual zuzendu dute, zenik ez eraman tanto dana, baina igual izango da hori, Ez dakit izanlik, baina guko hemen urtua duzkagu. Orain markagaioan 9 eta 10. Hobeto esan da 10 eta 9 sakea gorrien alde delako. Sakea 10, errestoa 9. Pelota aldaketa, Ni usten dut lehenko peloti bastante bizitzu dela eta berotu egin da edo. Eta atzelari segurdinek eskomia da pizkaten bastante mini itzen da dut, orduan usten dut pelota barri bat atado gola, lasaia bitxu gozta, gorxe. Hobeto datorkio gorriei pilota motela Mancisidorren ezaugarriak direla eta ez? Ni usten dut, Mancisidorre, nahi txipitxixen emotelaz asko jokatzen dago. Baina nik usten dut bestia, bestiak nik usten dut pelota bitxixeaz gaisa jokatzen dago. Orduan, nik betzot... Ez egiz esan urdinek eskomize manejatitzu, Rebesa hona dauketa oso seguru da, baina eskomiaz
bizitzen dani pelotia bine handi zeitzen dago, eta nik ez dut aldatu indago, eta momentuz ikusiko dago, ze partidu nusi dugu aukeriz da, gustoraz pasa beste pelota datatezu, da eraz pelotia gustoraz pasa beste bat, así que... Azken materialak ikaragarrizko garrantzia dauka partidetan. Bai, azken ine zare gustoko pelota bat dizu, askotan hartzen duzu zare gustoko pelota bat, igual beste ibe konveniakon pelotia da, hartzen duzu, baina igual zau gustora zabe, eta bueno, izango da, zein gartu emon, zein hobetua da bilen, ezta? Da, mira, ze normala izaten da, zuk atate duzu, kontra iso ikonvenia ez dako pelote. Mina egiteko. Mina egiteko, ze ez dako konveniare, eixe pelotia atate duzu. Igual zuri bestatzu konveni, normalien hoxe itzen duzu, eta. Hemen aukera, dejada, Alex Ibañezek egin duena eta hori akatsa izan da, ez da tantoa. Bueno, hain erratzaile gau da, uniko esker horma jugako pelota eta hain horrek ez pentsa hauek. Erratza da, baina askotan esker hormatik, indarrak intortzen da asko erratza sartzen duzu, horrek suabe juten nire, ja jute zat hain denporazko ikutzezu peloti sartzeko esker horman, azken utzizen duzu. Ez da izi gaitxik. Lozea datorren nire, ja, han ipitzezu zestua eta jazta. Baina gota suabe datorren nire, ez da iziten erratza. Tanto ordenen txat izan da, Maika eta Amar, Ibañez eta Laborderen alde, eta gogora dezagun nola doa zistera zirkuitu hori, esan ere ja lau txapelketa jokatu dira, eta lehenengo izan zen Durangon, ekainean, Andoainen gero ekainean ere, baina 18an jokatu zen, Uztailean Markinaren txanda heldu zen, eta gero ja handik zistera Cabanillasera abiatu zen, eta hau da 5. hitzordua, gero interneten ere berriatuako San Gregorio torneoko final eskaini genuen, baina zen zirkuitokoa izan. Eta, gogoratu ezagut Durangon, gazte mailan Mancisidor, honen anaia, Aitor Mancisidor eta Txon Berezirtu atera ziren garaile, Andoainen Etxeberri eta Montamat, Markinan Goizerri eta Teo Laborde, gaur bigarren tituloa bilatuko duena, eta Cabanillasen gazte mailan Godwin eta Cabanillas bertokoa den Alonso garaile atera ziren, eta gaur beste txapeldun bat aterako da gazte mailare dagokionez, gero nagusi mailako partida ere ikusgai izango da, eta nagusi mailako palmaresa ere errepasatzeko denbora izango dugu, baina hemen momentuz 12 eta 11 markagailuan, orain 13 eta 11 ezin du sartu pilota hori Mikel Mancisidorrek, baina beti markagailua oso estua. Bai, hor da bize, tanto oentxe, oin arte parejo bai, beti berdinketak. Berdinketa, da guen ja bi tanto aurretik urdinek. Eta sake Alex Ibañezen txat. Pasa izan da, hemen bisake daude, kinieletan ez bezala, kinieletan pasa falta da. Bai, sake batera izan da. Baina partidetan hemen bisake daude, beraz beste aukera bat. Alex Ibañezen txat, 13 eta 11 urdinen alde. Eta orain Alex erreboteatzen, sondunaz aukera dauka, atzera bota du eta handik ezin dira ezer egin, eta tanto ona Unaz Bidalek egin duen atxeko kuadroa pilota botaz, eta emozioa horrela jarritzen du, partidaren erdialdean partida gogorra, dagoeneko 25 minutu dauzkagu jokoan, eta den airean dago. Bai, ikusten dena da, atzeko horma bota eskero, rebotetik gozan dizilik egin, honen motz, pantau da atzelari zet, justo, ni petzoa falta izan bidagona, eta azkenien buena izan da. Bai, gero labur geratu zaio atzelariari, aurrelaria ez da sartu, eta berdinketa, beste berdinketa, 13 eta 13, 11 garren berdinketa, sakea Unaz Bidalen txat.
lehenako sakeriz, da? On tanto itxen dauenak, esaten ben, partidu irazte bala. Amairu nahi ezkero, segun tanto itxe ban hemen, bai. partidu hori izate zan. Izate zan, sakeri izate zan. Ja, hori sinestu, sinestu dute, sarri amairunen jugat, eta tanto galdut, irazio partidu. Horrelako gauzak, Julian Ikazuriagak esaten zuen askotan, hori entxinako kontuak, eta bai, palaz ere esaten zuen, ez daki zenbat tantora heltzen zara aurretik irabaziko duzu edo horrelako leyenda beti egon dira pilota mundua. Sakera, bueno, pelota da, Daniel, eta sakerak, bueno, ikusiko dugu. Eta beste tanto bat urdinen txat, eta Juan Ikazuriagak esaten zuen bezala, alde batetik gustatzen zait, baina kontuz beste alde batetik, eta horrela beti asmatzen zuen. Gorria gustatzen zaizkit, baina kontuz urdinegaz, edo alderantziz, eta beti asmatzen zuen. Momentuz hemen urdinak horretik, 15 eta 13 eta falta Alex Ibañezek egin duena, eta sakea beraz gorrientzat tanto garrantzitsua izan liteke 16 eta 13koa, baina falta egin du, eta 15 eta 14 markagailuan, eta Unas Vidalek egingo du sakea berriro, eta ez dute atsedenik hartzen, hemen dena erritmo handiz doa. Gazteak dira, Bai, gazteak dira, eta aparte ondo jogatzen, gustora basa jogatzen, kantzaute basa, o igual ventaja bate será atzetizoi ez, igual ventaja kendutzu igual bostu zeitan, toda estrategikamente bauteten dozu bizkate kalmetako kontradizu eta olaku bai, baina Ostotzien ondo basaz, gustora basaz jokatzen, ez da deskantzegatu behar, kantzaute basa bai. Eta beste tanto polit bat Unas Vidalek egin duena, txik-txaka bilatzen. Eta beste berdinketa bat, 15 eta 15. Eta atzeko zuloa oso ondo bilatzen ari da Unas Vidal. Bai, hemen garantzitzu da, atzeko zulo bota bai da. Hemen fonto, hau luzida, ez da? Ezin da miriririk egin. Usten dut, berota 16 metro dugu zela, eta atzera bota eskero, hemen aukera asko duguzu tanto etxeko. Norbaitek zestapuntalen aldiz ikusten badu, gogoratu normalean zestapuntako frontoia 54 metro inguru dauzka, markinak neurri hori dauzka, uste dut. Bueno, haize da lehenengo frontoia zeutzen dana zestapunta jokatu zena, eta 54 metro dauka. Hau da apur bat luzeagoa hemen, Donibane Luizunekoa, Gernikakoa ere oso luzea da. Metro bat gehiago, ari daukez, berrota mazizki. Eta gero apur bat motxagoa da Eskurdi frontoia, baina hori oso polita da ere jokatzeko, Durangoko frontoia. Eta gero badago Berriatuakoa apur bat laburragoa, baina ere partida onak ateratzen dira. Ari guztien dut dauko zana... 48 izan daite. Bueno, horre frontoiok, berritxuko frontoiok eta nik guztien dut gaztientzak ondo. Erreboteatzeko eta hori. Gero peloti gani ikutzen dugu, eta ez da frontoa ondixen beti huekoa ondixen da, eta bitxarti jausten da peloti. Ikasteko aproposa da. Baina oker espanagozu oso ondo defentsan Unas Vidal. Kostao oso polita oso ondo Unas ere defentsan, baina ezin izan du. Eta Ibañezen saietzeko erremate hori. Eta esaten ari nintzen nola zu oso frontoi luzean ere jokatu zenuela Mexikoko frontoian, ez? Hoi zenbat 60 piku, ez? 62 metro. Nik ez dut nahi 62 metro, baina aurretik eizeuken 67. 5 metro mosti. Nigo goratzen nintzen nola behin esan zenidan terremoto bat bizi zenuela frontoian bertan eta jaialdia aurrera jarraitu zuen, no? Bueno, ez esan terremoto ez olako... Ez handia, baina bai. Baina mugitzen zen zarea eta dena, Bai, eske... Lehenengoan gogoratzena, ikusten genduen zaria mobitzen da,
Begire, ia, zinzaguan sari ikutzen ze mobitzen ikusten dut. Da, gero kontu dut egin, zala, terremoto txiki bat zagoela. Hemen partidak aurrera jarraitzen du 17-16 doaz Urdinak aurretik, 18-16, unaz bidali gora joan zaio pilota hau eta berriro bitantoko aldea 18-16 eta bueno, apurka gero eta hurbilago dago, baina bueno. Ota bostera urratzen da, honek tantuok urratzen jute zarenin euren pixuk itzen dugu, ja tanto hasiera nahiz tontamente galdu, bueno, gero rekuperalik ez baina ja ota bostea ja urratzen dugu baina konturetzen da, Urdine atzelarixe defensan oso ondo da bilela, tanto honetan sartutxo pelota batzuk ikusgarrixek, jo, lehen. Esker horman esko bataz, reboti erun indau txitxaka, txitxaka izen da. Da, esko erun indau, da, nik uste dut defensan da bilela, eta gero pelota bizizeaz eskuminaz, minetxen, Komeni zaio Laborderi pilota bizizeagoa? Bueno, nik uste dut eskumina eta bai, gustora da biela. Errebesak inben ondo defenditzen da, errebesa oso ona duke, eta gero seguru jogatzen du, baina, bueno, nik uste dut gustoru abiltzen dela pelota bizez. Eta gogoratuko dugu baita ere nola, bueno, pilotari horiek, klub bateko ordezkaria dira, eta adibidez Unaz Bidal berriatuako klubekoa da, Mikel Mancisidor Mutrikuko danok baten jokatzen du, Alex Ibanez Tolosako Beotibarren eta Teo Laborde Donibane Loizuneko Luzean taldean, eta eske aipatzekoa da beti kluben lana, txikitatik pilotariak hartu, ikasi, lagundu, frontoietara jun, arazoa konpondu, eta klubeko lana batzuetan ez dira nabaritzen, baina oso garrantzitsua da. Bai, hori bai. Ez ikustena zelako defensan da bilen, pelotari danak, pelota asko sartzen da, baina, Eta orain hori nahiko aurreratuta zegoen, Mancisidor uste dut, baina... Honek esku neuki da, pasa saltoka junde peloti sartza, azken egin ez da inundi pasabangon. Eta... Tanto poletxe jogatu dago, kendut azkenengo tanto utzi dagoena. Tanto batzuk ikusi ditugu non piloto luzea egon den, baina gero akats bat egon den eta ematen du akatsa egon dela, baina kontuan egin behar da nola pilota asko eta pilota onak sartu dira. Beste sake bat, Urdinentzat, gogora dezagun markaegilua 17 eta 19 Urdinen alde, esan beharko genuke 19 eta 17 sakea Urdinentzat izan delako, eta dakizuenez euskal pilotan beti sakea aipatzen den lehenengoz, eta ni behin gertatu zaio telefono zintendete batekin hitz egin eta nola doaz, 20 eta 21 bat, baina ze Urdine goretik ez gorrie, baina gorriek 20 daukate eta sakea daukate. Normalean berria zarenean gertatzen zizkida norreako gozo eta normala dira, garo. Denok ikasten gara. Bai. Eta beste tanto bat, eta bueno, ez dute amore eman gorriek. Ematen zuenan bi tantoko aldea garrantzitsua izan zitekela, baina oraindik den airean dago, 19 eta 18 gainera sakea gorrientzat, eta orain bai atseden hartuko dute, izan ere hemen bero handia egiten da, eta aprobetxatuko dut beste bitxikeri bat, zuen bitxikeri bat gogoratzeko, izan ere behin uda batean uste dut jokatu zenuela
Martitzenean Donibane Loizunen, gero Garazin, eta gero ez dakito Zegorren edo Maulen, eta gero berriro Donibane Loizunen, eta esan zenidan. Laugarren egunean, inoiz baino freskoagoa nengoen. Bueno, nekatutagoa egon beharrik freskoagoa zeuden, agian ritmo hartuta eta ez dakiz zer, agoratzen zara nola ziren horrelako uda beti. Bueno, udan nik ustaien agostun jogatute 33 partido. Ile bizen eta aste betien 5 final. Eta bostak iroazi, 5 final jogatuta. Olako udak esete ziren, lehena lau hilebete o bosti hilebete, 6 hilebete jogatzen duen hemen, eta 6 hilebetean jogatzen duen kriston partida pilo bat. Urtien igual, 80 partido, 88, 80, euna zinen gertzen egul, baina horre bitxe ginen. Eta gehizena, ezagote modu udan jogatzen zen. Goratzen nintzen nola esan zenidan lehenengo partiden ostia, apur bat nekatuta, besoetak ez, eta gero laugarren egunean, perfecto, topera nago. Bai, azkenean korputze egin zen, eta ritmo bat hartzen duzut, aize jarraitzen zu. Nekauta, azkenean nekauta igual fizikamente ondo lehike, baina nervio punta hori, nire moduan, eskumia sokatzen dagoena, igual laugarren partiduan ez dut hori nervio hori, punta hori, baina bueno, físicamente lasai jokatzen nuen, banakizen besti seguramente nire modu igual ez jokatuko lau partidu jarraia, baina jokatuko pare bat igual partidu, eta bueno, besti penekauta modia, así que, bueno, ezken nien danak atzera zama. Eta, eske, etxetik ikusten da, hori, nola ematen da, kirola dara erreminta batekin jokatzen dena, erreminta eskua bazten dela, baina besoa ikaragarri sufritzen du. Kirol teknikoa ere, oso teknikoa ere bada, sartzeko eta pilota ondo luzez bidaltzeko, baina nekagarria da ere eta oso gogorra da fizikoki. Fizikoa eta teknikoa ere. Honek, kirol honek nik uste no pixe dugu zela, da tekniko eta fiziko. Fizikamente ez pasaz ondo, lau partidu jarraian zinuz jogatu. Así que, homizu fizikamente ondo eta teknikamente ondo jogatu bizu. Zotzien ez pasa fizikamente eta teknikamente ez pasa, ez ezkenean zinuz partidu amaitzu. Hasieran da jogatuko zu pizka, baina gero amaieran 55 tantora, imposible da. Momentuz fizikoki oso ondo daude, lau pilotariak oso ondo pilota zaila zen hori Unaz Vidalek eraman duena, reboteatzeko txanda Alex Ibanezen txat, oso ondo orain Mikel. Berriro tanto luzea, eta esker paretara sartu zaio pilota, oso zaila zen pilota hori, eta 3 tantoko aldea urdinen txat, 21 eta 19. 18, barkatu. Eta ja gutxi geratzen da, eta orain bai arriskatu egin beharko dute hori buelta emateko. Arriskatu ez da egin, baina, askotan ez ondo jokatzen bazala izun. Seguru bazaude agian tanto alusatzeko hori da. Komenigarria ere bada. Jarraitzu, zaure jokua itzen, eta bizkate era oigun moduan, ez da? Arrimauta, ezuz jarraitzu zaure jokuan, ondo jokatzen za, eta 25 arte, segi. Bestia, igual nekauta, ero utz batzu ditzen dauen, partidu gueta maten zuen, así que ez da ezeten derri horrezko zertzia. Arrezketi tanto getxeko. Hori Eldonekin jarraituz, zuk esan duzun moduan horretan jarraitu beharko dute gorriek buelta emateko, eta beti entzunda daukat frontoian a por el siguiente, ez? Normalean atxelariak esaten du horrelareari, beste tanto bat, eta tantotik tantora partida el Txolo Simeonek esaten duen bezala gauza handiak egin daitezke. Eta orain, errestoa, bera, joan zaio. Azkenean, egizu tanto, eta oain gainabe, 25 ja urbiltzen daz, eta orduan tanto asko balizu dago. Jarraitzu izela hortaz, gorri zen jokatzen,
Ze, bueno... Eta horrela daude gorria eta bitu berriro tanto batera. Hogeita bat eta hogei urdinen alde, baina sakea gorriaren txat. Unax Bidal berriatuako aurrelari gaztearen txat. Aurten ja Durangoko Euskal Torneoa irabazi zuen eta errestoa kanpora joan zaio. Han gehiago arriskatu dute Laborde, ganko estau bat botatzea. Ez que momentu honetan, hain urran neukitxe 25 tantora. Tanto bat bentaja. Jarraitxu, ondo jokatzen zauz eta jarraitxu. Horre tanto, horlako horta zilik bota. Bai, ondo bota mama, zango, zelako tantua baina ez da ze hori zera. Oso zaila da jokaldi hori egitea. Bai, zaila eta ondo urtetzia, ez zaila, ondo urtetzia zaila. Apurka frontoia ere betetzen doa. Gero eta jende gehiago sartzen ari da. Eta tantu hori urdinen alde jauzi da, 22-21. Ibañez eta Laborderen alde. Eta emozio handiko partida, lehen momentutik, azken momentura. Edozein gauza gertatzea ere, partida emozioa dauka. Eta emozioa izango du azken tanto arte. Bai, nik usten du, bai, partido gogorra jokatzen daz. Partido jokatzen dugu horra, nik usten dut, inoiz, txapel bibarik, hemen leukela lau txapel, ez da, olako partido bat ikusten duzunin, da, merezi daue, nahi bat nahi bestiak irabaztia, nik usten dut leukela lau txapel lemon da, jazta. Izan ere, 15. berdinketa da, hau, beraz, 22 tantua, eta 15 berdinketa, horrek erakusten du, berdintasuna nagusia izan dela. Toren beste atxeden txiki bat, izerdi apur bat zikatzeko. Bai, dauen beruakin, dauen jokatzen erritmokin, normala izerri botati ez da, eta, bueno, oso peligrosu zetan da, za konturetzen nun dauen guztitxe, eta momentu horretan pelota bat hartzen mozu, eta jute zaindarraz motata, enkak zabaltzatu, eta edo zereleik ezu. Lesio larri bat. Lesio bat, eta orduan ziketu bida, eta kondizio eta ipenik kantxan da jokatzeko. Hortxe, esan desunen izer ditxute, nik hemen fronto honetan da jokatute zerrautzaz. Hain zauen humedade hain haundixe, zauen kantxa dana guztitxe. Non? Fronto honetan. Bai, gogoratzen nahi. Oiarbide zegoen edo... Ez. 2008an edo izan daiteke edo aurretik. Aurretik zan. Nik gogoratzena... Bat zan, nik usten dozten jauregi de bisok, finama zan, izeleik igual Castaños goitia. No, ez. Nik 2008ko final bat gogoratzen dut, baina hau da askoz horrelen hau bai. Bai, ez da, zeuretan zan, increíble, hain humedadon eta frontoia zauan, hasta la bandera esaten dana, hain jauan topera, eta gero hain zauan humedadia ezakizen eurixi ezan kampuan, eta orduan pentsauen zerrotza botatia, eta zerrotzakin jogatu denun finala, eta kesto finala jogatu denun, baina gogoratzen da, pelota bat honek jaurek reboteauan, da pelota bat hain suabe, da, bueno, goitia zauen lasai sartzen gau moduan, baina peloti jaikise iban pizkat aurrera, zuzen zaman, da goitia hasi zen korrike, da ez izuen korrikei, lauan da, eta pelota eta tanto iketun. Irriztea... Txerriz, garo, zezilean, zerrautzen den junzan da lasai, pelotia sartzeko moduan, eta geroko pelotiak zaban jaikizien normalein, bizkate zuzen aurrera atzera iba, niko motz, nizuen korrikan, ezin eta pelotik teu, hau izan. Hemen azken sakea Unax Bidalen txat, azken sakea izango da hori pas izan delako, baina aurrea hortu dute gorriek, bitu. 18-21 atxetik egon ostean orain, 24 gorrien txat, 22 urdinen txat, eta azken tantoa izan daiteke, azken sakea da Unax Bidalen txat. Teo Laborde.
46 minutuko partida momentuz, eskuinez, oso ondo Mikel Mancisidor, oso ona pelota reboteatzen du Mancisidorrek, eskumaz Teo Labordek. Oso ondo jarri du atzean Teo Laborde eta berriro partida sartzen dira Urdinak, 24 eta 23. Ba, nik usten dut, rebotera itxi da pelota hori, baina nik usten dut eskun neuki dagoela, Berak pentsatu minio jaiki isiek itxien dau, nik bez dute eskun luzetu momen eskun neuki dagoela. Berak pentsatu jaiki isi handi zengo dagoela eta rebotera pantaude, baina eskun neuki da notzeko. Eta orain berdinketa lortzeko aukera Urdinentzat, oso ondo Unas Vidal, oso ausart. Pilota hori irtengo da asko, eta hor dauka aukera Unasek. Atzera oso ondo, eta partida amaitu da, Unas Vidal eta Mikel Mancisidor, galaile 23 eta 25, 47 minutuko partida. Eta bueno, nola laburbildu daiteke final hori, Gazte mailako final hori Sisterako zirkuituan dagoena. Gustu moten dauz, honako final bat ikustia, Sarri, igual partido ona ikustezu, baina final baten partido on bat nekez urteten dauz, beti presioekin jokatzezu, tensioie, orduan ez dago asko laguntzen final baten, baina honek hasiera lasai urten dagoela, euren joku itxak jundile, eta nik uste dut, lau pelotariak ondo merezitxe txapela bidauela. Bakarrik bi eramango dituzte txapelak, Vidal eta Mancisidor, baina Ibañezek eta Labordek ere merezi izan dute, partida bikaina bete dute, tanto politak, tanto ikusgarriak, tanto gogorrak. Normalean maila honetan tantoak askarragoak joaten dira, baina hemen hori goi mailako pilotariak direla erakutsi dute. Bai, bitxu, hemen da guzta, hori euren oportunidad izta, erakutsi izkero, horren gurtia, horren godi ezta. Sisterako txapelketa jokatzen, eta hori ikusi biagu Sistera, zein dauen ondo jokatzen, zein merezi dauen egotia, datorren urtia, txapelketa jokatzen diren, honako partiduk emonezkeo, bakiu zeintzu gomarian. Eta orain atxeden txiki bat egingo dugu, izan ere ekitaldi bat egiten ari dira fibrosi kistikoaren aurka borrokatzeko. Hemen dago Michel Sedez, Luzean klubeko zuzendariak, eta hitza emango dio hori Inkrelamuko bizide, fibrosi kistikoaren aurkako elkartearen ordezkariari hitza emango dio, eta ikusiko dugu zer egiten duten. Gabon, ikusentzuleok, ongi etorri Donibane Loizuneko Campus Berri frontoia. Jarraian ikusiko dugu Sistera zirkuituko Donibane Loizuneko txapelketako finala nagusi mailakoa, eta bertan jokatuko dute Gorriz Narbertek eta Maiak, eta Urdinez Antxon Alberdik eta Susok, eta gurekin ohikoa denez Feliz Espilla dago, pilotari handia, pilotari oia, edo pilotaria gaur egun oraindik. Bueno, ondo entrenatzea hau, lantzemen. Nola ikusten da partida hori, Feliz? Bueno, daneta bezala ezta, nik usten dut kineletan onduen jokatu benak dire, eurek, bata 15 tantokin usten dut sartu zela, eta beste 13 tantokin, eta on momentu, nik usten dut partidu niko nivela dute izango da. Finalerdia pur bat revoltosoa izan dela, takada askokoa, bikote asko egon ziren aukerekin, baina azken txampa horretan Narvarte eta Maia fin ibili ziren eta garaipena eskuratu zuten. Bai, amairu tantora jautzien Antxon eta Suso,
Amairu tantora eta Narbarte eta Amaia 8 tantukin sartu ziren. Eta Iben, bueno, 7 tantukin usten dut. Eta Iben 8 tanto jarraian. Inor esan, espero hori pasako zane, baina Iben 8 tanto jarraian. Kinieletan horrelako gauza gerta daitezke, Bueno, ez da erretza, Kinieletan lantxe... Baina, agian ratxa onda eta... Hainbeste tantos jarraian eitzi ez da erretza. Eitzen da, baina ez da erretza. Gogoratuko dugu, Jagoba Narbarte Donostia Jai Alaiko klubekoa da, naiz eta bera horeretakoa izan, Benoat Maia Donibane Luizuneko luzean taldekoa, Altxon Alberdi Berriatuako klubekoa dator, baina bera Etxebarriakoa da, eta Eduardo Suso Gasteiz Jai Alain jokatzen du, finaleko pilotari arabarra, eta Laurak dira gazteak, baina eskarmentu handikoa. Bueno, Benoat Maia dauzkaia 29 da sarrena, baina beste Jagoba 24, Antxon Alberdi 26, Edu Suso 27, gaztea, bueno, adin honekoa. Bai, bueno, honek gaztio, Suso zain daue Amerika, zera juteko, Dania juteko bizau aieteako, baina, bueno, honek Jagoba ebardien, ez da, Jagoba bizitzien Dania juteko pasan urtean, eta ezin egun, urteko urtean, konpontzen dan bizau problema hori, eta juten dien. Urten daue lau pelotari hemen dauzena, maia handikoa direla, nivel ona, batzuk profesional jokatzen badaz, eta nik uste dut partido bat egun eskola. Edu Suso bera Amerikan egon zen orain dela 3 urte, Fort Pearsen, hain zuzen ere, eta Antxon Alberdi egon zen Orlando eta Okalan, beraz haiek badakite zer den Amerikako kiniela sistema, eta zuk ere ondo ezagutzen duzu, Euskal Herriko urte asko eman zenituen han. Bai, hainbeste urte inuren Ameriketan, izan dute amazazpira, amazotxia, beste gehiago kontu galute dugu, baina urtepile bat Ameriketan gonditzen jokatzen. Eta orduan bai, sistema hori, egin dira, nik usten dut ez da larratza, nik usten dut kinieletatik partidu ere, eta partidutik eskinileta ez da ez larratza, eskenien eitxeza, sarri jokatzen zulu gaunero kinielak eta eskenien goitxuk izan kiniela jokatzen. Oda, fabrikara joateko moduko gauza bat, eguneroan, batzuetan goizez eta gauez... Sistema antzerrakua, baina nire izot pelota jokatu, fabrika jo baino, azkenin egunero egon bidean ordutegi bat eukitzen duen, egunero jokatu izan da, orduan, esaten mozu hori fabrika moduan dagoela ordutegi bat eta egunero jumbidala, baina azortzi, nire izot pelota jokatut, eta jarra jo baino. Hemen lehen tantoa jokatu da dagoeneko, Urdinek egin dute, beraz sakea orain Antxon Alberdik egin du, reboteatzen dabil orain, Maia hemengo iparraldeko pilotaria da, askotan jokatu du hemen naziarteko torneoak, eta tanto hori momentuz gogorra doa. Atzelari biziek nik usten dut niko antzerako dira, ezta? Eskumekin alba da, bete errebesak esartzen dut, errebesak jokatzen dut, eskuma hondik, ez bata, ez bestiek, nintemo sistema jokuana antzerako dugun, ezta? Azkenin izango da, zein dominatzen da, zein estan askartzen, ezta? Oingo moduan, ezta? Ja junde bizkate astintza pelotia da konto honetan, induzio izenean, da pelotia bizkate motel samarra bada, ez duzate motel samarra bada, beti altura topeta guteza, atzeko zula hiegetako, da ontsi paso da nestak, koldure jotezu. Bigarren tantoa Urdinen txat, ora joan zaio pilotaka da Benoat Maiaren txat, eta orain sartu egin du, kanpora joan zaio Jagoba Narbarteri, eta normalean egoera horretan ez du utzik egiten Jagobak. Ez, baina ondo bota, kanpora bota dut, txarto bota dut, baina... Asmoa hona eta ondo zijoan. Hor sartu eskero,
lau terdize sartu dau, horre bota emi da. Bak, izu betzen Gustavo botaten da, jagoa bak, Gustavo botaten da, bueno, duela hartu xamarreako daue ezker norman da fronte zen, da hori etxekan bora. Maia. 3 eta huts Urdinen alde. Finalerdietan 13 tanto egin zituzten Urdinek, gorriek 15 eta horregatik sartu ziren bi bikote hauek final handi honetan, nagusi mailako finalean, Zistera zirkuitu barruan dagoena, bi pareta, ondo hartu du Jagoba Narbarte, txitxak bilatu eta ezin eraman Edu Suso, eta lehenengo tantoa gorrientzat. Tanto polita, tanto merito handiko tantoa. Bai, ez da izten erotza gehiagoan sartuan pelotie, bueno, veloziak intorri da, eta niko behien da, bueno, ezkenien, tanto indago eta partio gogorra, hasieratik, ikusten da, Antxoaren guzteko pelota pastu dagoela, niko Antxoaren bizi-bizi ez dago guztan, beraleku guztora jogatzen, eta orduan guztetako bizkata ez motela be, baina erdiko termino bat dene guztako pelota hori, eta guztien guztoko topo dagoela. Hone, ia, ze pelota datzen dago, nizko bizi-zetako dagoela, zeak, gehiagoak, tipesto bizi-zea guztora jogatzen dagoela. Restoa kendu dio Alberdiri, sake ona, pelota esker paretara, baina ondo harrapatu du Benoat Maiak. Eta pur bat azaldu Feliz nola da frontoi hori, Campus Berri frontoia, zu hain ondo ezagutzen duzun frontoia. Fronto ezagutzen moduen, nire usten dut pelota motelaz astune dala, hain fronto luzizenean berrota mazen metroa, zu imaginaban atzeko zulotik 1000 metro atzera ezaz, eta beste 1000 metro atzera bota bizu, ja lau metro dira, ez da erretza. Pelota bizizeaz, bueno, ondo ez da, pelota bizizea, hueko geixe honena, luzia izenena, hueko geixe goten da, orduan beti daguzu bitxarte bat, zopoleik izune tanto itxeko. Bene pasetzen dana askotan, da, juteza igual atzera nire oso botatzeko zulora, eta horreko toldu, danden mesinua zegoan, deuke pizka pajutxu horreko jodez, Bipareta ikaragarriak, Antxon Alberdik egin duena, eta zaila zen, nahiko urrun zegoen, zazpite erdian, baina asmatu egin du. Ondo bota, perfecto bota da, ondo bota ezkero, normalen tanto itzen da. Berriro sakea Urdinentzat, Antxon Alberdi eta Edu Suso, 4-1 aurretik Urdinak, eta hemen sartu inda Jagoba, atzera, asko irtengo da pilota hori, errebotez ondo, Jagoba, kostao, oso ondo, barruan harrapatu zaio Antxon Alberdiri, eta momentuz partida ikusgarria, tanto amaituak, ez daude akatsik, eta, bueno... Nik usten dut, zezagoten bezala atzelarixek atzerako dira, eta nik usten dut partidu, hemen aurrin ikusiko dela, ez da. Atzelarisek, zeinek eukera gizak duken rematetako, eta zera rematetan dagoen ez da, eta, bueno, nik usten dut bizek maila unien dauzela, eta partidu hon bat ikusiko dela. Berriro errestoan sartu eginda Antxon Alberdi, bipareta, bigarren bospareta Antxon Alberdirentzat, eta 5 eta 2 Horre sartzen dagoen... Urdinak aurretik. Antxonek horre sartzen dagoen gitzitzen ekiboketan da, Antxonek horre sartzen da zorro da, horre sartzen dagoen lauterdi hor aurrean, normalien, kontu horretan dagoen nora bota eta normalien gitzik gugutenak atanto gitzu. Luze giazake hau Antxon Alberdirentzat, bera munduko txapelduna izan zen Mexikon,
Edu Susorekin batera, 2014an, eta urten Euskal Astea torneoa eta Markinako torneoa ere irabazi du, biek ziztera zirkuitoan, Jagoba Narbartek ere badauka garaipen bat zirkuito honetan, Andoainen irabazi baitzuen Eki Arabarrarekin batera, beraz gaur Antxonek bere hirugarren titulo jarraian nahi du eta Narbartek bigarren txapela lortzeko asmoz atera da kantxara eta horretaz gain esan behar da nola Markinan aurkariak izan zirela Antxon Alberdi eta Narbarte. Bai. Orduan Antxonek irabazi zuen Ekirekin batera. Bai. Eta Narbarte Julien Irigoyenberrirekin jokatu zuen Getariko Larroa klubeko atzelariarekin. Errebotatu egin du barrura Antxon Alberdi, ondo kokatuta zegoen Benoat Maia, berriro erreboteatzen Antxon. Eta zazpietan dominatuz Benoat Maia, berriro errebotea eginez Antxon Alberdi eta esker paretan sartu du pilota eta han ezin dira gauza handirik egiten. Bai, hemen normalien altura topo bida errebotien, baina Antxonek altura topo bidari jende euskar horma bota. Eta hor ez da milagrorik, hor ez pelota danagatik gatxak, ez da, sartzen moduzu ondo, baina ez di hartzen sartzen. Pinturaren atxetik joan da pilota, esaten den bezala. Hori da. Eta Antxon Alberdi luze sakatuz, Narbarteren erremateak saietzeko, eta momentuz lortzen ari da, 2 eta 6 markagai joan Narbartek tantu bat egin du, biparetaz eta beste bat txitxaka bilatuz, eta hauek izan dira urdinek gorriek egin duten bitantoak. Orain gora joan zaio pilota Benoat Maiari, 7-2 eta ez genuen espero hasiera hori, ez? Ba, bueno, urdinek hasi digu oso gogor hasi dira, Susok pelota asko sartzen da, txartu dugu zenak eskarroman lagaitzen dugu zerak Antxonek errebotietako, eta, bueno, euren maila jokatzen da, ez da bestiek hondik partidu sartzeko da, bizkat sartzen din da, bizkat partidu onak guztien hori. Eta hori bai pika ebete dela, hori da. esker paretan jo, gero horma ikutu eta zuzenean joan eginda pilota eta hori sorte apur batekin, baina tanto dene balio dute. Eta sortitxe bi. Eta aldea zabala da, baina oraindik asko geratzen da. Hogeta marra, bai. Ikusten dena da, tanto danak era batado izela. Hori besuertezko ez da, kanpora urtale iken da, bizka postu ez da. Ja, era etorten nire tantuak, bakarriko da, ja, imposible da. Aurtengo edizioko ziztera zirkuituko palmaresa, Durango hasi zen zirkuitoa, lehenengo txapelketa Euskal Astekoa izan zen, Ezkurdin jokatu zena, eta bertan Antxon eta Txomin Bereziartuak irabazi zuten Agirre eta Del Rioren kontra, Andoainen Narbarte eta Ekik irabazi zuten Urrutxua Ubilaren aurka, Markinan esan dugun bezala Antxon eta Eki, Narbarte eta Julien baino gehiago izan ziren eta garaipena eskuratu zuten, eta Kabanilla zen Ladutx Andonegi atera ziren garai eta bigarren postuan Kosme Agirre eta Asier Anton geratu ziren. Hau da 5. txapelketa, orain Susok ezin izan du pilota hartu, 8 eta 3 urdinen alde, 3 eta 8 sakea gorria delako orain, eta pilota aldatuko dute. Bai, emoten da bai, ez beste pelota bat asobetu da bizen. Nik usten dute pelota uselan bizitxo hau eta nik usten dute pelota bizitzaz gustoroa biliko dala Narbarte. Eta
esatu dutena, hirugarrena esatu jokatzen gaur Antxonen, eta hiru txapelketa jokatu eta hiru finala ailegau. Eta hirutik, bi hiru hasitxu, eta hirugarrena irabazten bada, hirutik hiru. Bai, hori da, eta gainera ez du finalerdirik irabazi. Bi finalerdiak, bigarren geratu, finalean sartu, baina finaletan ez du akatsik egin. Ba ez, hori da, ez da, azken behin askotan partidun, beste modu batera jogatzen da, ez da, beste sistema da. Kiniletan askotan utz bat itxezut, ez da guzti aukera ibarreo sartzeko, beti otzien sartzeza kantxa, eza berotute, igual itxe moztu zidu lotanto orduan bai, ja zentrautoteza eta berotute, baina igual utz bat itxezu, kasualidadez da juteza bankora, eta barri urten orduko, ostaro otzien urtutezut, ez da hori. De cambio partidun, azira-aziratik ja berotezatan, lehenengo tantuetan, orduan bai, ja berote zauzenien, guetu jotzu. Hemen Donibane Loizunen jokatu duten pilotariak, Alberdi Suso eta Narbarte mailaz gain, beste zebikote zeuden eta hau izan ziren, Ibar Luzea, Olasagasti, Aron Montamat, hau ziren gazte mailan jokatu zutena, gazte mailan, Ibañez Teo Laborde, Ibar Luzea, Olasagasti, Aron Montamat, Unax Vidal Mancisidor, Urrutxua Zugaiz Salaberri, Goitia Mandiola, Godwin Txomin, eta Ibon Etxeberri mundu batek hauek gazte mailan jokatu zuten eta nagusi mailan berriz garitu ziren Ladutz Itxag, iparraldeko bikote bat, Tomas Ortegaray Arkaitz, Narbarte Maia, kinielak irabazi duten pilotariak, Vidal Julien, Antxon Alberdi Suso, Iriondo Uranga, Filip Salaberri Anton eta Alain García eta Asier Alberro. Hirugarren geratu zirenak izan ziren Filip Salaberri eta Anton Gandiaga, eta horrek ere garrantzi handia dauka, izan ere puntu estra bat dago zirkuitoko rankinean, hirugarrena geratuz gero, eta gero bigarrena geratuz gero 3 puntu gehigarria dauzkazu, eta txapeldun ateraz gero 5 puntu gehiago izango dituzu, eta horietaz aparte kinielan lortu dituztenak, noski? Hori da. Azkenien finala ailegeten dana, punto mordo bat lortzen da. Hoxe da, ez da. Onduen ibiltzen dana, jarretxek lortuko dago finale handi hori. Fili Salaberri Anton egin zituzten 8 puntu gehi bat 9 puntu, baina oraindik ez dakigu Narbarte Maia eta Antxon Alberdi Susok zenbat dauzkaten finala amaitu arte. Orduan ja gituko diogu eta ja izango dugu sailkapena. Momentuz 9 eta 3 Antxon Alberdi eta Susoren alde, eta sakea Urdinentzat izan da. Oso ondo bilatu du azken kuadroak Susok. Pelota bardina uste dut, eta daula, lehenko peloti aportu ina, ero, ez paso da, baina pelota bardina eta daula bardina. Hori aterako da, Narbarte, gora joan zaio, 10. tantoa Urdinentzat, 3 eta 10. Eta hemen giro polita sortu da hemen finale ikusteko, Feliz? Bai, jente pila bat. Eta posgarri, ez da, fonto honetan gainabe udero, udan bileetan jentez beteta horten da, eta gero ondo egiten dugu, ez da, gero karpa horretan emoten dauen lehenengo afaltzen, da gero txampana eta paste batzuk ometzen da nien. Ni gutxi afaltzen nuen, dakizunez ni gutxi afaltzen nuen, normalean. Bai. Menos mal. Eta esan beharra dago nola gaurko jaialdia solidarioa dela, izan ere fibrosi kistikoaren kontra borrokatzeko dirua batuko da. Sarrerak 5 eurokoak izan dira, eta gainera zozketak egin dira,
eta, bueno, ikusi dugu jende asko etorri dela, eta seguru diru asko lortu dela gaixotasun honi aurre egiteko, eta hori beti pozgarria da jendearen implikazioa ona dela ikustea. Bai, diru danak etortzen dio, ezta? Eta honako gaixoentzako, zure esan duzun bezala, kontipillo bat etorri da, eta, pozgarri hori, ezta? Organizaitaiei holako evento bat montatzi eta jente etortzen. Nik uste dut lehen ere, Durangoko ospitalerako ere jaialdiak ere bazeuden, nik uste dut, Residencia Calzada ere, Gernikan. Markinen bote ziren. Markinan. Markinan bo, bai. Lek baskotan bote ziren. Gu jogatu da, pile bat, bai Markinen, bai Gerniken, bai Durango, Danien jogatu. Urtero, bi hiru partido, ez benduko horretan, Jokatzi, bai, jokatu. Jokatu, baina kobra bari. Hori da. Dirua izan zelako hori hospital edo, bai. Hemen Narbartek ezin izan du pilota sartu, 3 eta 11. Aldea, ez dugu nabarmena aipatuko. Baina, oraindik asko falta da partida amaitzeko eta edozer gauza gerta daiteke, baina 8 tantoko aldea, 12 parkatu, 3 eta 12, 9 tantoko aldea, eta gauzak momentuz urdinen alde doaz. Orain Antxon Alberdi erreboteatzen, ondo sartu du Jagoba, atzera eta Edu Suso ezin izan du pilota sartu, 4. tantoa gorrientzat. Nik uste dut, Jago batzeko zula botatak gunda, baina bizkate kolpe izaz estan ondo urteza, erdire, ez da izen erratza sartzeko, eta kantoa gaixa, ez da. Entzete pelota horrek zaparra du bauke, estabil exagerau moten dago asko dabiela pelota hori, baina estabil asko, zaparradi de geixa dabiena baina. Esan dugun bezala, momentuz Durangon, Andoainen, Markinan, Kabanillasen eta Donibane Loizunen izan dira Zistera zirkuitoko tornea, baina etorkizunean gehiago etorriko dira, izan ere irailaren 10 eta 17an Mutrikuko txapelketa etorriko da, pilota dakada bikaina Jagoan Narbartek egin duena, bigarren bipareta egin du 12 eta 5 urdinen alde, eta genion nola Mutrikun egongo garela, hilaren 10ean eta 17an, gero Noainen, Nafarroan, eta gero Tolosa, abenduan, eta agian beste leku batean zer egingo da, baina momentuz hori, Mutrikun 10 eta 17an eta irailaren 24 eta 29an Noainen, Nafarroako herri horretan, Iruña ondoan, eta hau izango da Nafarroan egingo dugun Zistera zirkuituko bigarren txapelketa izan ere lehena Kabanillasen herriberan izan zen, eta han ere oso esperientzia polita egon zen, Irten egin da pilota, errebotatu egin du, Narbartek aukera dejada, tanto gorrientzat, 6 eta 12, eta apurka Narbarte ritmo hartzen ari da, eta hori albiztona da bera goi mailako pilotaria delako eta bere bertsionena ikusi nahi dugulako. Hori da, nire hori ikusi ez da, holako tantuk eta holako partidu ez da, kompetidu izan izela. Entretenigarria, tanto politak. Hori da, eta momentu, zira pizkate sartza jokuen, bera jokuen, eta zira, ez da, marbitxe lutatu jarraian egin daue, eta horta jarraitzen bada, partidu on bat ikusten, ezkenero. Asko irtengo dela esan nahi nuen, baina ez da irten kanpora joan delako. Ez da
hemen di behitxute ez da Bai, moten izan. bai, bazirudien atxeko paretara joko duela. Kanpora junda. Eta 6 eta 13 zazpitantoko alde eta atxeden apur bat. Hemen bero handia dago pilotarien txat. Eta kirol hori apur bat azaltzeko nola zer esango zenuke, kirol teknikoa, fisikoa, nekagarria, Dana. polita. Hombre, nik uste dut dana deukela ezta, honako kirol bat da espektakularra. Espektakularra, bai ikusteko, bai jokatzeko, eta zeuzen duzune, ez da. Oso teknikoa da ere. Fisiko eta tekniko, ez da. Askotan, sarri igual tekniko geisha da, fisiko baina, bakarrik kolokazioa kantxan egotie, ja, kilometro batzuk aurratzen zuzera. Zu gogoratzen ondo, Barrondo. Bai. Ba, ni gogoratzen Barrondo kontra jokatzen eban, eta nik partida maitxu eta gero juten zen aldagela, eta ni goitxi bera prakak, kantzotziok, zapatilla, dana guzti partida maitzen nien, da, are zauken hemen aurrian, bizka guztitxe da zen. Zugutan nik partida barri nizta horretzen. Da hori, beti jote zen leko hori, barri nien, ping-pong, beti RBS, da, ezaban, asko mobiltzen, eta partidu ondo ustutzen, da nik jota, atzera, aurrera, algora, garien ibiltzen nintzen, jota korrik zorua modun, eta beti zatu doza barri nien. Zugetan ni partidu barri nizta jokatu, ni faltzatzu, eta goitxi bera burtitxe arrementaute, eta honako mantxak txiki bat aurrien egitzen man izan zuten. Eta hori da, ez da, tekniko jakitxi kantxan egoten, eta gero, berane joko bidi, ez da, errebesakin, napin, napaun, beti leko bardin niot esan, da nik, amigo, eskumia zelo jatzen asko, eta orduan esforzo logulo triple, eta gero atzera eta aurrera korrik beti ibitzen nintzen, da, bueno, izerrik gisa botatik normala. Hemen aldea berriro zabaldu egin da, bi erresto txarrak egin dituzte, bat Maiak eta beste bat Narbartek. Narbarteri pilota arribatu zaio esker paretara, Maia gora bidali du pilota, eta 6 eta 15 bederatzitan toko aldea, eta zuk epatu duzu moduan Barrondo, esan behar da nola Andoinen egon zen, zizterako partiak ikusten, eta bera ere historiako haundien artean dago, eta pena bat izan zen hori lesio bat dela eta erretiro hartu izana. Bai, zein esango zuen, ez da? Nik bolatik problemak eukitxia, bai, eskomia jokatzen eban asko, eta hori, baina errebesaki jokatzen eban eguneko larota amabosta partidun, eta bolatik lesionetik, bola apurtzia zea, eta gero, hori, ezin horretik, esan rekuperau, da, amaitzu zen, ez da? Omenaldi bat itzauen Tolosan, da... Andoinen, bai, arte frontoian. Ni gogoratzen nahi zora nola lesionatu egin zen. Hauen daukat, berak erregaloteko omenaldi horretan, erlojua. Bai, erlojo hau orain daukazuna hori eskuan. Oso ondo, Opari dotore, hori. Zu jokatu zenuen omenaldi hori? Bai, jokatu nuen, hemen da, fetxa eta guzti, a ber. Zen urtarrilean edo... Urtarrile, 2010ean edo hortik edo 11 edo... 2010ean, bai. Urtarrile, 30ean. Urtarrile, 30ean, 2010ean. Hori da. Hori jokatu edo. Eta bera lesionatu egin zen 2008an. Ena gogoratzen exactamente. Ena gogoratzen justo nire urte betetxe egunean zen. Eta partida egunea ikusten ari nintzen. 2008ko abuztoren 11an, nire urte betetxe egunean. Eta gogoratzen nahi hori partida eta nola lehen momentutik berak ere nabaritu zuen nola apurtu egin zen. Tendoia zen, Bera ohartu zen zeo zer larria zela eta bitu, azkenean ezin bueltatu. Eta hemen beste tanto bat
urdinentzat, 17. tanto urdinentzat, 8 eta 17 Antxon eta Susoren alde, eta momentuz bideratuta dukate leia, baina bueno, oraindik edo zer gauza gerta daiteke. Orain Narbarte arriskatuz, kostao oso ondo defentsan, Bipareta tanto Antxon Alberdik egin duenak. Narbarteren asmoa oso ona zen, baina azkar ibili da Antxon. Ierritza ezagota bidauen, eta gero aparte nik ez dut ez da hain ondo gota. Gehiago gurutzatu behar edo. Hiru lau kuadro sartu bida kostaua ondo, netxe horrek egin bestik ez aigetako moduen. Antxonek directamente bertzera guna eta Ierritza eta egin da pelota. Oso ondo sakean orain Antxon, sake luzea eginez. Orain altura ematen eta Maiak ezin izan du pilota hartu. 19 eta 8 urdinen alde. Eta momentuz atzean Edu Suso nagusituz eta seguruago ibiliz. Bai. Maia normalien seguru Samarezen jokatzen du, baina bueno, gaur ganak egun ez dizitin barginek eta ez da beraina jokuan. Orain barruan Narbarte, berriro barruan Antxon, beste tantu bat. Kostado egindakoa eta bertan Antxonek ez du barkatzen. Ez du barkatzen. Ierritza, bota orduko eta bota bidauen, normalien hori pelota hori zabaltzen bada aurrera ezin da bai egau, baina dieto bertan jonda eta erratz. Ja, bizkate buru janda dugu deutzo Narbarte eskatzen da horien. Orain berriro, Bipareta, berriro Antxon hartu, moztutako pilotaka da, Maia ez da iritsi. Ezagutzen ez da. Ez da, bilurre kanpora botateko bilurro ez da izan nuen, eskar honek itxi hartu da. Hone, bizkate, bilurtute jokatzen da. Estabile, hain konfiantza hori, hola ziren botatxo para kostagundu, baina hone bilurtute jokatzen da. 21 eta 8. Gorrien aldeko ere oio batzuk entzun ditugu armailetatik, ea leia apur bat estutzen den, baina momentuz oso sendo da biltza urdinak. Hemen aire Antxon Alberdi, goiti bera eta kanpora joan egin zaio. Ni pentsaute baina barrura junda, egurre jodo, ni pentsaute kanpora jungu zolaz, hain esker roma, hain asko hartu dau, ni pentsaute kanpora. Postura polita zen, hori eskuinez goitik bera, zure modukoak. Aspektu dugu. Zuk erretiro hartu zenuen 2011an, oker espanago, baina gero jarraitu zenuen partia batzuk jokatzen markinan, ez? Afizionatu mailan edo... Jarraitzot honbe, lantzimein ostiraletan da gaztikin, Antxon da honek, Narbarte ez da jokatzen, baina gero markinen hone arbeta da, gero neuen da gatzen nien gamene gazti, agorrekin jokatzot, guztola, ez da, ez bota, gero... kritika pixkat, eta gugora eta gurrengo partidu danogotik garen guztit. Orain palo, esaten den bezala, palo Antxonek egindakoa. 21 eta 10 eta zistera proiektuan gaudenez, edo txapelketa hau zistera barruan dagoenez, aipatu behar da, emakumeek ere zestaz jokatzen dutela. Emakumeak daude zistera proiektuan, partidak daude, hau gizonezkoa da, baina emakumezkoen torneoak ere badaude, jokatzen ari dira eta maila honeko partidak ikusten ari gara neskenak. Euren hasieri da, ez da, baina gazti dira, badau markineko arben arreba. Izaro arbe. Areko, ez da izan bat, uste dugu zan, baina, arepa lehenbi dabile jokatzen.
Oain be jokatzen dago, nera maia, ez da? Mutiek tarten jokatzen dago gaztik egin da hori, eta gustora, ez da? Oain gabiz, beste gazte batzu ez motrikun eta berretxun jokatzen dagoena zestaz, neskak. Eta horre gaztio, txapelketu jokatzen dago mutien peina aurretik, eta hor gabiz, leko gehixenetan Europe jokatzen da, eta posik, ez da? Gustora, honako publiko eta honako txapelketa bat jokatzen, jarretzen dagoen. Eta hemen dugu urte batzu eta ondo epikau, nesken txapelketa gogor bat. Horta jarretzen badago eta errez neskak gazten badie, eta egin txapelketu jokatuko da. Eta eskola kirola ere garrantzitsua da, eskolen proiektu bat ere badago zistera barruan. Hori, zistera, zesta punta eskoletan, ikastoletan sartzeko, ez? Bai, hori da, muazta. Zesta gaztik eta sartzi gauz da. Ekartzi hauen gazte pila bat, hain kirol politxe eta hain leko mundun bada kirol bat, Euskal Herriko kirol bat mundun zabaldu dena, jaiala izatotze, baina testa punta izan da, eta nik uste dut merezi dagoela, lehenko era, ez da itaioko da, baina lehenko era izeti, ez da, unako kirola, merezi dago, unako gutxapada bat ikitxe. Dakigunez, jaialaia da, mundu osoan zehar, euskaraz dagoen hitzarik ezagunena. Bai, hori da, jaialai. Jaialai jokatu da Afrika, jokatu da Asia, jokatu da Amerikan, Ego Amerikan, Europan, Ipar Amerikan, noski, Europan, Belgikan, Italian asko. Frantzino, iparraldi bentzet. Bai, eta Frantzien ere, Pouen eta leko askotan. Espainia maian, Bai, Aspariegos, Palentzian, Sevillan, Reusen, Kanarietan, Zaragozan. Leko askotan, Espainia onda fonto pillo bat ondi. Igual horrengo dia, fonto horretan, Nik uste dute bizkate hau... Bartzelonan, zeuden bi. Madrilen. Bai. Galizimo bai, ez da. Bai, Bigon zegoen bat. Zabaldu, hain kilo famosut, hain kilo politxe, hain espektakularra, nahi besten dut ostale, merezi dago da, hain gutzaka, hau proiektu hori aurrera atakia. Pilotari batzuk joaten ziren soldaduzkara, frontoia zeukan hiri batera, soldaduzka eta jaialaia jokatzeko, testa puntaz jokatzeko aldi berean, ez? Hori lehen haitz izan, Zaragozan, da zerbait Gasteizen, haitz izan, holago, Mallorcan batzu joan ziren Mallorcara, soldaduzkara egitera, eta horrela profesional mailan jokatzen zuten, eta aldi berean soldaduzka egiten zuten, soldaduzka derrigorrezkoa zenean, eta orain tanto polita Jagoba Narbartek egin duena bere hirugarren bipareta, 12 eta 22, eta 12 eta 22, hori da, zezatu dut. 14 usten dut. Ez, 12. 10 tantoko aldea, eta ea erresionatzen duten gorriek. Bueno, ondo gaukaz da. Oraindik denbora badago. Eta torte bako pare bat tanto, eta beste uz batzuk etximado bestiek kasua hori izan nahi ikusi, goba kantu etximado, izaz utzek etopetan, baina azken iman batzuk gora etortzen dira eta beste nervioso bateten dira, orduan horretzen da, zela, gora berri, ez da. Ondo, Suso, pilota zaila zen. Jagoba, ezker paretan hartutako pilota hori ere ezen erraza. Errebes esmaia, altura bilatuz, orain ondo. Baina txik-txak ezin aurkitu. Antxon, hau sartu da, barruan sartu du pilota! Narbart ez da, llegatu. Eta konfidantza handiz dago Antxon, Bai, baina, bueno,
nik uste dute maiak horre errebesak ez da zen izin dauen egin. Ez hartu da horre behatzi emarko bat duen, hori pilotio mi bana goiko losan jo, da atzeko zurro. Nik uste dut Omabiko botata jundan oso zerraro egin dut. Nahiko baju geratu zaio pilota. Horre hartzen dugu eskomia da hartzen duzu aurrelarize, beraz, posizioz kanpo. Eskumas Edu Suso, kostado oso ondo Jagoba Narbarte, engainatu egin dio Alberdiri, laugarren biparetan Narbarteren txat, baina oraindik 10 tantoko aldea, 13 eta 23 urdinen txat, Alberdi eta Susoren txat, eta 7 tanto falta zaizkie garaipena lortzeko, eta bere urkariei berriz 17. Bueno, alde bat ajundien modun tanto, no? Bestela juleik ez, da? Bai. Bauke, kalidade bauke, pelotarizek, hori txiko, así que... Partziala bera izan daiteke beste aldera. Nik partio jokatzen eban, hori petxeten eban, eurekin dago eta zeitzik guk ez da. Noski, eo. Azkenien zuke jarraitzu. Hemen ez dago eser idatzi, eta orain oso tanto polita Antxonena. Barruan sartuz, pilota, saietzeko errematea, maila ezin ailegatu. 24 urdinak, 13 gorriak. Antxonek hori jugadioi askotan eitzen da. Reboti, eta barru. Aurrelarizik zabaldu eritza, eta atzelarixe, etorri behar hori atzin gatzen da, da horrune beti txapagani joten dau, eta perfecto. Ezin da llegatu ez bat ez bestea. Ez bat ez bestea, ez da llegatzen. Berriro egin du, orain maila kartu du pilota, eta Suso ezin asmatu. Igual partido osoan ez da, eta lehenengo biharna utzitzen dauna, Hiru akaz dauzkan ni, baina bueno, bata nahiko forzauta, baina oso seguru dabil, Suso tantoa... Suso beti jogatzen du seguru, ez da, pilotari baina... Errebesez bikain, tantoa gogortuz eta utziz. Ez da pelotari bat asko kastigetzen dauna, baina bera errebesak egin dugu definitzen da, eta gero sartu itzen dago askot, azkenean sartzen dagoena, beste galtzen dago. Bai. Hori itzen dago, berak sartu te bota, eta besti gantza hori. Oguru kaldu pizkat... Nekatuta, mentalki nekatuta edo. Gero nesitezu atzego zurlora bera pasau, eta gero pasau dako maia aurreko kaldu. Narbartek eskuinaz. Irten egin du pilotak. Orain Jagoba atzera berriro. Irtengo da pilota. Suso erreboteatuz. Pilota berriro irtengo da orain Antxon Alberdi izan da erreboteatzen ari dena. Berriro irtengo da pilota hori. Eta hemen bukatuko du bipareta tanto Jagoba Narbarteren txat. 5. bipareta 15 eta 24. Tanto polititzen da, dominante da... Ez que uxeak, ez da... Tanto alandu eta azkenean ja... Kalidadeko tanto gobatzen da, gusten da beste maila bat dukela, ez da? Aurrekuk jogatu eure mailan kriston partidua eta honek eure mailan jogatzen dago ondo. Oso ondo. Tantoa landu ere jakin egin behar da, zuk esaten zenuen moduan eta Larry Birdek esaten zuen moduan, un pase más, beste kolpe bat, beste pilotakada bat, eta hori ailegatuko da tantoa. Hori da, askotan ibiltzen dut, pelota izegaz hartzen daue, pixka forzaute aurrien, da nizetu tantu egin, beste bat botatzera, domina ustabe, askotan hartzen daue, da zepa esaten da, aurrela dize zabaltzen da kontra dizu, atzela dize aurra juten da, ze karo, rematableik eta horren, ja, ueku itzitzu atzien ustabe. Horren, bota beste bat, ja, korrik azten diare be. Horren oportunidad da, horretxe rematau. Eta zuk esan zen idan nola Larry Birdek hori esaten zuen. Bakarrik nago, beste pase bat eta hori da, eta saskia gero eta errazagoa.
hori da. Maia, errebesez. Amairutik Suso, esker pareta bilatuz. Orain oso ondo Maia, pilota irten. Gutxi irten da, Jagoba dauka aukera, eta txapara joan egin zaio pilota. Eta hori pena tanto azelako. Tanto alderdi bat aizen, beste aizen, ja, 17 otalau. Eta orain 16. Aukeri ukidau, bertan ukidau, ja. Bai. Suerte txarra. Orain ere tanto alandu eta ja denak jokoz kanpo zeudenean, errematea egin eta zentimetro bakar baten gati joan egin zaio bera. Gusto txapa jodau, hori da suerte txarra, ez txarto botata, hori da, suerte txarra izan. Sakea berreskuratu dute urdinek, Antxon Alberdi eta Edu Suso, Bizkaitarra eta Arabarra, goratu Narbarte Donosti Jai Alaiko klubekoa dela eta Maia Donibane Loizuneko Luzean klubekoa, lehen hemen bi klub zeuden, orain bata da. Pentsa, lau pelotari da lau leko desberdineko. Bai, lau klub desberdin eta lau herrialde desberdin. Hori da. Ondo erreboteatuz ere Suso atxelaria izanik eta ondo erreboteatzen du, Bai, ondo, oso ondo. Oso ondo. Zuloa kubrituz ere oso ondo dabil Suso. Maia atzera. Errebote lanetan Antxon oso ondo. Bote prontoan, Jagoa Narbarte bipareta. Eta oso zaila zen pilota hori sartu, Bueno, arrisku hartu bida bizkait, ze partidu junde da, oduna arrisku hartu bida, hartu du arrisku, eta ondo urtutza, hausen, mira hona ez da, bizkate sortzetanto, otamarrea, bat bost faltako, eta beste gamairu, orduan, bizkat, ez zoro modu, baina, bizkat arrisku hartu dut, horri bote pronto sartu esko, horre boten bida. Eta orain, errestoan tanto Antxon Alberdirena, beste bipareta eta sakea oso garrantzitsua da Feliz, zesta puntan, eske aurrelariari sakea kendu ezinik badazabiltza. Baduguzu aurrelari bat sakiai normalmente asko sartzen bada, zulatik ditzu. Bizkate baduguzu edune ondoto ez zulataten, ja, enredetezat, adios, zure partidu jundan, ja, destentro itxezak. Goratzen naiz nola berikua beti sartzen zela aire eta errematatxalei bikaina zen eta berak irabazten zituen partida asko aurrean aire sartzen errestoan. Denetara eta bera ezen sakatxele ona eskertia zelako, goratzen zara. Baina gero errestoan... Baina ez pentsau, saki ezan txartataten, Neko suabe ataten banda, hori menpori mototza askotan zaki gogoratatea, duzi pasena. Pero bizkorra datu aurrelari zain, da joa dibotatzen honen, zua arrapatatzo hondi gatzien. Kambio, suabe ataten moden zu, are sartzen dagoenako, botatzen dagoenako, zuia urratu za, azkenin joa da batzuei erantza aieko za. Gogorra ataten mozu, eta bizkai txartu ataten mozu, ez teus aukerek, zeia, ahondi gatzen. Ja, ez daukazu denborari. Beste sartu dobia eta ahondi gatzeko zunutza. Bigarren sakea, Jagoa Narbartearen txat, 26 eta 18. Eta orain errestoan, barruan Antxon Alberdik ez du parkatu. Antxon ez da parkatzen. Antxonek sartzen dago, normali ez da, ekibokako da baina hor sartzen dago nien. Eta orain 3 tanto bakarri falta zaizkie urdinei garaipena lortzeko. Eta orain bai gauza zaila jarri zaizkiela gorriei. Azken behin aziratik jendida ez da, sakik entzen motza, igual aukera ideko zurratzeko, baina sakik entzen espozu. Gozimidana jarretzeko tantu gehitzen sakik endu.
Oin errebesez Edu Suso, oso ondo, azken kuadroetara. Oso seguruan maila, errebesez berriro Edu Suso, Arabarra Gasteiz Jai Alaikoa eta esker paretara bidali du pilota Suso eta oso zaila jarri dio mailari eta honek ezin izan du ezer egin. 28 eta 18 sakearen alde, urdinen alde. Eta hortxe daukagu Antxon Alberdi. Sakea egin du. Narbarte ezin sartu. Eta pelota gora joan da. Pilatuan jo du edo... Sarera. Bai, sarera. Goiko sarera. Eta... Baina hori alderantziz jarri zuten markagailuan, baina ja zuzendu dute. Eta azken sakea Antxon Alberdirentzat. Pasa ez bada. Errestoan Jagoba atzera bota du pilota. Suso erreboteatuz. Errebesez maila. Ondo reboteatuz, Antxon, aukera Jagoba Narbarterentzat, tantoa landuz, txitxak bilatuz. Antxon, frontizera eraman, oso zaila zen erremate hori. Eta kanpora jan egizaio Narbarteri. 18 eta 30 txapeldun berria daukagu Donibane Loizuneko txapelketan. Antxon Alberdi eta Edu Suso, 49 minutuko partida bat, pilotariak elkarren artean agurtuz. Eta, bueno, nola laburbilduko genuke partida, Feliz, ez da emozio handirik egon, baina tanto politak, bai. Bai, bueno, ikusten da beste maila bat daukela, ez da, eta ni uste dut Antxone, gaur egunin honek iretziz, nepestot beste maila atutxo daukala. Badak jokatzen. Gero, atzelarixe onak, ez da? Ni uste dut dana diona, baina atzelarixe onak Suso seguro jokatu dago, da ez da, eze berregaletan, da gero... Maiak akats gehiago egin ditu, baina pilota zaiak ere eraman ditu frontizera. Gero Narbarte, batzuk ondo urtotza zen jugada batzuk, beste batzuk txarto eta bizkatuk edo gora berak ez da. Arrisku hartu bioan, eta hartu dago arrisku eta batzuk atatzez ondo eta beste batzuk txarto. Eta ja luzean klubeko umeak daude kantxa barruan sari banaketa egiteko. Eta pasilloa egingo diete pilotariei eta agintariei. Hemen ikusi dugu Patxi Jauregi Euskadiko Euskal Pilota Federakuntzako presidentea, Michel Sedez luzean klubeko zuzendaria, Ibon Urresti Sistera elkarteko presidentea ere, badago handik. Eta ja dena prest dago sari banaketa egiteko.
Lauritz